izango da azkenen kargua. Ez dut jolas gehiago nahi. Lastima. Gustura hartuko nuke xake joko bat. Azken bidalketa bat egin behar dirazu. Ez dut beste zer jakin nahi zure mugidez. Zorti dazu. Xake joko bat. Batzuetan internetez aritzen naiz, baina nahiago dut zerbait solidoagoa. Maitasunitzak xuxurlatu, izarrazpia entzun oraintzu. Ezin noiz datorren udarik onena, bat hiru lau bazen. Batzuk ez gara basakadiko ume motoak. Zerua da gure muga bakarra. Txantxango barria, gelako zapaian, gelako zapaian. Txantxango barria, gelako zapaian. Salazar. Zer gertatzen da, Markes jauna? Izarak itxatzi zaizkio berorri? Prentsa ekonomikoa irakurtzen ari nahi. Markatu? Zer? Zuek nola jakiten duzu ez zuen akzioen prezioek gora edo behera egin duten? Bosko, ez daukagu akziorik. Ai, batzutan ahaztu egiten zait pobreak zaretela. Bueno, Markes jauna, jangeran itxarongo diogu berorri. Zer? Aita, oraintxe irakurri dut. Núñez de Salazar familia enpresaren erreleboa prestatzen ari da? Bai. Iragartzeko une egokia dela iruditu zait. Abixatuz geroan egon nintekeen, edabide jarrera ematen. Zertarako etorri behartzen nuen. Bosko, etzeonen ba uste izango. Aita, zure seme bakarra naiz? No, bai, baina, Bosko, ez duzu ba pentsatuko nire enpresak eredatuko dituzunik. Zergatik ez? Ez duzu ikasi nahi, ez duzu lan egin nahi, ez duzu ezer serio hartzen. Nola arduratuko zara negozioez? Enago ados. Eta erakutsiko dizut. Ikasi egingo duzu azkenean? Ez, zerbait hobea. Erakutsiko dizut crack bat naizela negozioetarako. Musika jasan ezin honek belarriak zulatzen dizkit. Ba, Maitanek dio lasaigarria dela. Zaigarria, norbait akabatzeko gogoa ematen dit. Ei, egunon, politia. Egunon. Ezu, Gontzalek esan dizu zerbait bere urtebetetzeaz? Egia, bihar da. Ba, sekulako saltxa sortzen du beti, baina
Aurten ez du ezer esan, eh? Bai, ez dakit oso arraroa da, ez da? Orain helduagoa dela esaten ari delako izango da? Agian festez eta ospakizunez paso egitea erabaki du. Heltzen ari da, bai? Gontzal, Zorte handia duzu bera naia izatean. zorte handik daukaz zurekin. Zer nazka. Zentzu honean, eh? Ziur hemen ondo egongo dela? Oski baietz. Beira, hemen ez da bustiko, ez da inor inguruan korrik ebiliko, eta ez du furgoneta batek harrapatuko. Baina gure logelan seguruago legoke? Maitane, ikusteko moduan egon behar du, horretarako bidali digute. Arrazoi duzu. Baina gurekin geratzen bada pixkat gehiago? Maitane. Arrazoi duzu. Tira burdintxo, hemen ondo egongo zara, oso ondo pasako duzu. Amaitu duzu? Bai. Zer egina ditut? Orain bai, amaitu dira basakabiko arazoak. Ui, Ze gertatzen da? musika itzali da? Harritzekoa. Argindarrak kendu digutela? Ze zenbaki? Jakina, dakidala buruz? Zaude. Bai esan? Bai. Ez. Hori ez da zenbakia? Ez. Gure zenbakia ez da Kamerungo kontu batena. Uste dut gaizki ulertu bat egon dela. Oraintxe bidaliko dizut benetako zenbakia. Ederki, egin orduan ez da? Barkatu? Zenba denbora? 58 ordu argindarrik gabe? Ezinezkoa da. Ez, nire alabak entxeatu behar du eta horretarako behar... Eskai egin dit. Ez dadila izua nagusitu. Ziur ez dela inlarria. Ez dela larria, Maitane. Argindarrik gabe, 2 egun oso emango ditugu zuk zenbakiak gaizki eman zenuelako. Xehetasun txikiak, neska. Superabentura izango da. Ez da posible, beti berda. Nola kargatuko ditugu mugikorrak? Eta musika tresnen amplifikadoreak? Eta nola moldatuko gara gauetan argirik gabe? Argindarrik ez badago urberorik ere ez. Ba ez, galdara elektrikoa da. Zer gara, eskaleak oraintxe deituko dio nire aitari. Lasai, geldi denok! Ez daukagu argindarrik, baina horrexegatik jarduera supertxatxia egingo dugu. Basakabi, 1924. Kepa Etxaideren mendeurren ospatzen ari gara, ezta? Jaiotzenean, 1924an ez zegoen argindarrik Basakabi. Barkatu, baina argindarra 1894an iritsi zen Euskal Herrira. Beraz, 1924an bazegoen. Baina ez Basakabin, oso urruti gaude. Eta oso bakartuta, oso. Orain ikusiko dugu nola bizi ziren duela 100 urte argindarrik gabe. Super divertigarria izango da? Lasai, ez dizkizu egun mugikorrak enduko. Eskerrak. Mugikorrik gabe, argindarrik gabe. Behingoz, eta ez zeren aurrekari izan gabe, ondo jokatua. Hau da! Normalitz egin dezakezu. Bakarrik gaude, sukaldariek alde egin dute. Ziur? Eta bitxadera eskatu dizut, ez burruntzalia. Oiane, proposamen bat egin nahi dizut. Begira, zuk badakizu egiten duzun honekin diru pixka bat irabaz dezakezula, ezta? Eta baskulinariko matrikula ordaindu ahal izango zenukela bekaren zain egon gabe. Diru eskaintzen didazu? Hori izango litzateke errazena, baina ez. Trukean ezer jaso gabe ematea ez dago nire izaeran. Zeure kabuz irabazen irakatsiko dizut. Negozio bat eskaintzen ari natzaizu. Ez. Salazar,
Jatetxea. Donostia. Salazar, kafetegia, Hernani. Izerditan nago, hau ez da normala. Ahalegina deitzen zaio Bosko. Ez dut ulertu oraindik zergatik eraman behar dudanik zama guztia. Nork sinistuko du ni golfean jokatzera noala. Zertatzen da orain? Kulinariko bekak murriztu egin dituzte. Bi baino ez daude orain. Penazuk beka hoien mende egon beharra izatea. Ados. Onartzen du proposamena. Baina janari gehiago egin behar badugu, eltze gehiago behar dugu. Gehiago? Eta handiagoak. Ados. Arduratuko naiz. Itxaron. Zergatik lagundu nahi didazu? Zer irabazten duzu zuk honekin? Mesede batekin nahi dizudala esan da ez da sinesgarria, ez da? Irabaziak banatuko ditugu. 50-50. Dirua irabazten baduzu egunero ondo jatea ziurtatuko dut. Horregatik bakarrik? Txokoladina bat ekarri dizut? Diabetikoa naiz. Zenekien. Gauza asko dira ez dakizkizunak. Amaren argazkiari begirago naiz eta konturatu naiz Salazar deitzen den leku batean zegoela. Haserre oraindik. Barkamena eskatu nizun? Engainatu egin induzun, alaia. Gaizki atera ziteken istilu batean sartu ninduzun. Eta zure aitak harrapatu bagintu? Ze? Nire etxean geunden, ni gonbidatu zintudan. Adin gabea zara. Eta nik aurrekariak ditut. Lana baino gehiago jarri nuen jokoan. Hortaz, bestidazu gehiago lagunduko. Ez dut hori esan. Baina zu ondo portatzea behar dut. Eta horrengo pausua zein den pentsatzea hanka berriro ez zartzeko. Guazen denok festara, goza ezazu, goza ezazu. Guazen denok festara. Manoa. Guazen denok festara, festara. Hor gelditzen bazara ezin dut. Guazen denok festara. Batera gozatzera. Eta do maior bat sartzen baduzu, hobeto galituko zaizu. Egina? Bai, baliteke. Egina. Joritz, nik atzo elkarrizketa... Ze elkarrizketa. Joritz. Entzun alduzu inon. Ez, baina... Eta ez duzu entzungo. Elkarrizketa hori ez da existitzen. Ondo, itxi atea ateratzerakoan. Pianoa. Ez dabil. Entxufea behar du. Eta behingoagatik ez daukazu. Entxufea esan nahi dut. Barkatu? Saioarena jakin dut. Ondo zaude? Ziur nago min egin dizula. Baina sinistu idazu, gertazitekeen gauzarik onena izan da. Saioak ez dauka zurekin abesteko mailarik. Eta orain, entxiatzera. Gaur, ahotsa landu beharko dugu. Ez da ezer gertatzen. Eskerrik asko. Agur. Salazar kafetegia. Etxita.
Gontzal, bihar 3 urte betetzea duk. Amaitu duk egin beharreko guztien zerrenda. Azkenean norbait galdetu dit. Ba, begira, festa sorpresa antolatzen didazuenean. Ups, barkatu berriz hasiko naiz. Ea ba, zerrendan gauza bat geratzen zait. Dantzaldiko erregea izatea. Badakizue, institutuetako pelikuletan bezala. Baina horretarako dantzaldi batera joan behar dut, edo festa sorpresa batera. Bale, harrapatzen nahi naiz. Eta jendeak dantzaldiko errege hautatu behar. Jakina, ulertu diagu. Beraz, banoa, horrela hitz egiteko aukera izango duzue. Nik, ez dut ezer jakin nahi, Gontzan heldua zela. Nahi duzuna esango duzu, baina hau ez da zuzendari baten lana. Nirea bai, jakina, kargurik ez daukadanez. Berriro. 3. aldia da. Horrela jarraituta ez zara atz guztiak eskuan dituzula iritsiko bazkal ordura. Tira emadazuela bana. Nik moztuko dut ogia eta zuk sartuatu no? Ez zait gustatzen daukan usai. Niri ikaragarri gustatzen zait. Eta bokatez paso egiten badugu? Ez daukagu kozinatu beharrik ez duen beste zer. Eta zerbait ekartzeko eskatzen badugu? Basakabin gaude 1924an. Gogoratzen? Garai hartan ez zegoen etxerako janari zerbitzurik. Egia da. Baina berdin dio. Nik ez dizut biztumik egingo. Zurik abisatu zean. Erregistro zibila? Bai, jaiotza agiria eskuratzeko zer eraman behar dudan jakin nahiko nuke? Bai, niretzat da. 16 urte, zergatik? Eta nahita eskoa da gurasoekin joatea. Ez, utzi dazu azaltzen. Oso kasu berezia da, oso garrantzitsua. Ez, itxaron! Kakazarra. Ze modu zentxegua? Ondo. Eta zu... zera... Guere ondo, bai. Bai. Bale. Agur. Ondo zaude? Gutxi gora bera. Zaioaren gatik da. Sentitzen dut. Konponketak eginak neuzkan eta bizitasun handiagoa zeukan. Ez dakit nola azaldu. Uste nuen zu beti bakarrik kantatu izan duzula. Bai. Gurasoek horrela nahi izan dutelako beti. Baina gure artean. Saioa gabe nire abestia aspergarria da. Ardiak ere aspertzeko moduko. Ez da inbesterako izango. Bar gauean jartzekotan egon nintzen, lo hartzeko. Ezin dizut kantuarekin lagundu. Baina munduarekin azerretu nahi baduzu, aditua nahi zurretan. Abisatuko dizut? Hemen argi gehiago dago. Enuen entzun nahi. Sentitzen dut. Haze udara. Ea argia laizter bueltatzen den. Bai. Eta zu? Zer moduz? Badakizu zerbait Lukeni buruz? New Yorkeko bere argazkiak dira, ezta? Bere kontuan jarri ditu. Badirudi ondo pasatzen ari dela. Bai. Postena ondo dagoela jakiteak. Kezkatuta nengoen. Ez dizu idatzi oraindik? Ez errez? Ez dakit elkarrekin jarraitzen dugun, ala betiko moztu dugun ere. Imaginatzen dut pentsatuko duzuela, baina ez erantzutea ez da seinale ona.
Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera nire aizkide. Zain, eguzkiaren zain, eta izara eze, ederrak dira kaleak, jendearen jantzitan, irten bide bat bada, izan daiteke hemen, utzi gazteak bakarrik libre. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera inola ere. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta sinesmen hortan ardazten da gure mundua, gure mundua. Ondo iruditzen zaizue hor egotea eserita dauden zerekin guztiekin? Tira, lanera, bestela gero gertatzen dena gertatzen da. Ez dut uste 1924an bokatak jarriko zituztenik baskaltzeko. Mugikorra eskuetan zutela ere ez zuten maskalduko, hori ziur. Matxinekin hizketan ari naiz. Gure oporretarako ikusi dituen kanpinak erakusten ari zait. Begira, ze bidali didan. Hartuzuk. Iraungita dagoela ikusi duzu? Ez, beretan, hartuzuk. Baina oso gustuko dituzun atilak. Enaiz goxe. Hartzeko altxatu zarata. Berdin dio, hartuzuk. Ba hartu egingo dut. Ados. Pasta al dente. Irugiarra bikain eta kurruskari. Piper beltzaren ukituan nabari da eta parmesanoa pekorinoa ez den arren. 10 bat merezi du. Ai! Albiste honak dauzkat gainera. Eskatu nizkizun boletusak aurkitu dituzu? Bai, hori ere bai. Kontua da, aukera leiho bat ireki zaigula. Aukera leiho bat? Arratoiek ere lituzkete jango gaur zerbitzatu dituzten ogitartekoak. Bihar edozer gauza emango dute itxurazko plater baten truke. Baina itxusia da gaizki pasatzen ari den jendeaz aprobetxatzea. Oian, pentsamolde horrekin ez diozu inoiz pobre izateari utziko. Maitaneren hangasartzeari esker, gure taperrek orain 15 euro balio dituzte. Ze? Ez dizut utziko, nire platerak 15 eurotan saltzen. Merkatua da, adiskide, Ze merkatu eta ze merkatu ondo. Ezin dugu 3 eurotik gora kobratu. What? Oiane, hau negozio serioa da. Ba niretzat, garrantzitsua da lagunei ez lapurtzea. 5 euro asko jota edo erretiratu egiten naiz. Urrezko aukera da. 9,95. Ados, 5. 5. Baina gaur sobratutakoa ere saldu egingo dut. Pare bat kliente bip dauzkat eta gustura erosiko dute. Egina. Zer nahi duzu? Egun osoa daramat zuri deika. Zergatik ez duzu hartzen. Esan nizun bihar jango naizela. Nolatan ez dago guztia. Zer gertatu da nere dituarekin? Ez dakit zuk esandako egiten ari naiz. Besterik ez,
Liburuak jaso diruarekin eta zuri eraman. Etzara ba, ni engainatzen ariko, ez da? Kaixo Luken. Badakit entzuten ozula, erantzuten ez duzun arren. Zure argazkiak ikusi ditu sarean. Posten nau, ondo zaudela eta divertitzen ari zarela jakiteak. Bihar joan, dirua entregatu eta kitxo. Ez dut kontu honetaz beste ezer jakin nahi. Nauzu abandonatuta utziko. Bizitza berri bat hasi nahi dut, besterik ez. Nola, lore zain. Benetan uste duzu lana emango dizutela daukazun historialarekin. Bihar arte. Ulertzen dut, denbora eta espazioa behar dituzula. Bi hoi egiten digu mesede pentsatzeak. Eta momentu honetan ez dakitzen olako harremana dugun, baina beti izango zara oso importantea niretzat. Oso. Hitz egin goteko itzultzerakoan nahi baduzu. Oso bat. Paseatzera atera dituzu? Ia. Gaixoak itzaletan zauden eta eguzkitara eramango ditut. Bestela ezin dira hasi. Ondo moldatzen zara honetan, ezta? Bueno, eguzki pixka bat behar dute, mura, eta listo. Esker honekoa dira. Ondo zaintzen badituzu, pozik egoten dira. Gara, pertsonak bezala. Bai. Denok merezi dugu iluntasunetik eta belartxarretik urrundutako bizitza bat. Bai, bihar hitz egingo dugu. Eta eskerrik asko. Gazteakoa zen, berriro egingo digute elkarrizketa. Honetan? Bai, bihar deituko diate zuzenean sartzeko. Ze guai, errepikatzeko aukera izatea. Bueno, errepikatu edo betu. Hain gaizki atera zitzaizuen? Uste dut hanka sartu nuela. Zergatik? Bat-batean Joritz niri buruzko gauza on mordoa esaten hasi zen. Nire ahots teknikaz, kantatzeko moduaz. Eta zuk ze esan zenuen berari buruz? Ezerrez. Ezerrez? Zerbait esango zenuen. Bueno, festivaleroa dela eta estilo desberdinak ditugula, edo antzeko zerbait. Blokeatu egin nintzen, enekien nitaz hori pentsatzen zuenik. Eta bada beste kontu arraru bat ere. Zer? Gaur, azken natilak utzi dizkit. Baina oso gustoko ditu? Bai, oso arraroa da dena. Bueno, bihar berari buruz zerbait ona esan, eta kitxo. Barkatu, enuen nahi... Lasai. Mesede bat eskatu behar dizut. Niri? Ba, zuk esan? Hernaniko erregistro zibilera eraman nazazun behar dut. Ez dizu galdetuko zertarako, baina badakizu ezin dudala. Ez diot inori izango. Bakarrik ere joan naiteke, baina garraio publikoan denbora asko beharko dut. Eta rapatu egingo naute. Sentitzen dut. Eta esaten badizut nire benetako ama urkitzeko joan behar dudala? Bai. Oi, eta irribarre hori? Golfeko US Openerako hautatu zaituzte, ala? Gontzal, mesedez. Open batean itxurazko handicap bat duen edo norkar dezake parte. Arruntegia da niretzat. Baina bai, egia da, pozik nago. Aitari familiako enpresa arduratzeko gai naizela erakutsiko diot, martxan jartzen ari naizen negozio bat esker. Negozio bat? Hemen? Tira, oraindik beta fasean dago, baina laister ekingo diot finantziak eta erronda bati. Ederki. Eta pare bat urte barru, Adar Bakar startup bat izango da. Adar Bakar zer? Bosko, benetan hitz horiek asmatzen ari zara, ezta? Adar Bakar startup deitzen zaio burtsara irten gabe 1.000 milioiko balorazioa jasotzen duen enpresa bati. Ni naiz sekula burtsak nola funtzionatzen duen ulertzeko gai izan. Burtsa baino nahiago poltsatxoak. Barrubitxoenak eta gusanitoenak bereziki. Ondo. Nire festa sorpresara eraman nahi badituzue, nigatik bikain? Ze festa sorpresa? Egia. Disimulatu egin behar duzula. Nik ez dut ezer jakin nahi, Ez dut ezer jakin nahi. Aitak flipatu egingo du? Adar Bakarrez hitz egiten badiezu, ziur baietz.
asmatu. Asmatu zer. Nora joango garen oporretan. Zegu biok? Amonarekin hitz egin dut orantxe. Malagakoarekin? Bai, zutaz hitz egin diot. Ondo espero dut. Jada nik baina mirespen handiagoa dizu. Uda amaieran, Malagako bere etxea utziko dugu. Benetan? Zeuna? Gubiok bakarrik, ondartzan, iraileko lehen astean iztean hasi aurretik. Itxaron, iraileko lehen astean izan behar du? Bai, zergatik? Justu aste horretan noa makin eta besteekin noa bidaian esan izan. Aizuta, zergatik etzatoz gurekin? Zu ezagutzeko irrikan daude? Bai, ni ere bai, baina ilusio handia neukan zurekin Malagara joateko. Biok bakarrik. Bai, nik ere bai, baina... Lasai, ez da ezer gertatza. Jo, sentitzen dut manez, baina konpromezu hartu nuen... Saioa, dena guai, benetan. Zuk ondo pasatu zure lagunek. Baliteke amak nian erregistratu izana. Dokumentu horretan nire izenak agertu behar du. Hitz egin duzu honetaz Garazirekin? Eskatu diozu laguntzeko? Beitu, ez dakitzen mobida ditu zuen artean, baina nik ezin zaitut eraman. Ikusten duzu hau? Ba, poliziari non nagoen adierazten dio €1. Horregatik eskatu behar dut baimena hemendik ateratzeko. Beraz, ezinezkoa da. Sentitzen dut, Alaia. Eskerrik asko dela ere. Alaia, hitz egin Garazirekin. Ez dakit zer gertatuen zuen artean, baina jatorra da. Animatzen zara? Bai, baina utziazu minutu bat. Amonari deitu behar diot ez goaztela, esateko. Ja. Oso pozik zegoen, Baina, ezinezkoa denean, ezinezkoa da. Bueno, datorren urteko udan joan gaitezke, edo aste santuan? Zeia izango da, ez da askotan joaten oporretan. Baina, bueno, ea zer esaten duen. Itxoin, hobe neuk deitzen badiot gero. Zuk? Zergatik? eskerrak eman nahi dizkiot etxea uzteagatik, eta bide batez esan nahi diot joango garela. Benetan? Baina zure lagunekin duzun bidaia? Bai, baina arrazoi zenuen. Lagunak hor egongo dira beti, baina bidaia bat gu biok bakarrik hori berezia. Bala gara goaz? Eskerrik asko. Izugarri izango da. Zine egiten dizut. Joritz? Hitz egin dezakegu? Bai, ze gertatzen da? Pentsatzen egon naiz elkarrekin prestatu dezakegula elkarrizketa? Horrela ez gaituzte harrapatuko. Ze elkarrizketa? Gazteakoa? Bakoitzari bere aldetik egingo digutela esan dizute? Ez, niri ez dit inork deitu. Txantxetan ari zara. Ezinezkoa da? Zuri egin nahiko dizute. Bakarka. Bai, esan ziguten 58 ordu beharko zituztela. Bai, baina egoera oso larria da. Ta ez dago modurik argindarra lehenago eskuratzeko? Benetan? Bai, bikain. Apuntatu egingo dut. Esan. Leire, gaur laguntza talderekin saioa daukat. Bai, entzuten ari naiz. Egin behar dudan lehenengo gauza da, bai? Kaixo? Kaixo? Ez, bateriarik gabe ez. Leire, arazoak. Bat gehiago? Ez dio axola. Neskamutilak gosariaz kexatu dira. Esneotza eta ogi gogorra mandiego. Baina lasai ideia bat daukat. Hori esaten duzuen bakoitzean, tifoi batek Australia astintzen du. 1924an jendeak naturatik hartzen zuen behartzuen guztia. Beraz, jarduera bat antola dezakegu geuk biltzeko janaria. Jakina, zer atera daiteke gaizki? Hori da jarrera, eta dena oso healthy, zuri gustatzen zaizun bezala. Dena prest dago. Joan egin behar duzu laster etorriko dira? Gogoratu ezin dutela jakin hemen egin dugula. Ezin haute zurekin erlazionatu. Ergeltzan nauztu ala?
asko. Ados. Zoaz, iristear daude? Garaiz iritsi zarete? Arroza boletusarekin, ekarri berria, beroa oraindik ere, delikatesen bikain bat, 3. mailako udaleku baterako. 10 euroren truke. Taperra itzuli egin behar da. Kaixo, Izarra Aizpurua naiz. Elkarrizketa egin behar didazue gero eta galdera bat. Bakarka egin behar didazu elkarrizketa? Sentitzen dut, baina ez zait bidezkoa iruditzen elkarrizketa joritz gabe egitea. Berdin zait zer esan dizuen nire aitak. Edo biok, edo inork ez. Bai, oso argi daukat. Maitanerekin hitz egitera zoaz? Bai. Lagunduko dizut? Gazteakoekin hitz egin dut oraintxe. Asmatu, norekin egongo naizen elkarrizketan. Pista bat. Bera ere abeslaria da. Ibertigarria iruditzen zaizu. Zer? Nire muturraren aurrean nitaz barre egin nahi duzu. Ez du graziarik. Zer esaten ari zara? Enaiz zutaz barre egiten ari. Eta pena eman zenidan saioak bakarrik utzi zintuenean. Ergela izan naiz. Zer? Horregatik zeunden, hain arraro? Zuretzat arraroa izatea, jatorra izatea baldin bada, bai. Ez dizut errukirik eskatu. Flipatu egiten dut zurekin. Nirekin? Ba aldakizu zein den beste abeslaria. Zu. Komentzitu egin ditut biok elkarrizketatzeko. Ordu bete barru deituko digute? Ados. Ados! Zer moduz doa argindarraren konponketa? Izango dugu musikarik festarako? Ze festa? Nik ez daukat inongo festaren berririk? Jakina garazi, ze festa? Nalasai, nik ez dakite zer. Azkenean festa egin beharko zaio. Eta festako errege izendatu. Erabateko kontzentrazioan eskamutilak. Begiak, belarretan, zuaisketan eta arboletan. Eta zeren bila gabiltza zehazki? Supermerkatu bat, alba da. Oso analogia bikaina, alaia. Behar dugun janari guztia dugu gure eskura. Gure arbasoek 1924an zuten bezalaxe. Zertaz ari da? Galdera ona. Begiratu. Begiratu zuen inguruetara. Eta estimatu aralarko damak ematen diguna. Adarraren deia eta la mien kantua debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat eraiki dute gilarretan Aziko badira kantuak arbasoen kontakizunak Ure derra gorriz tindatu da Zezen gorriaren zauria maria Basurde kumeak dira nora ezean Norbaitetako karriketan Da xoxuak egan Kanpaiako zen entzuten dira amezketan Badira kantuak arbasoen kontakizunak Aralarko
perretxikoak! Inork ikus alditu nire giltzak. Begira ze perretxiko politak, orban araro batzuk dauzka. Maitane pasoitzuak dira ez ikutu. Ez mi askatu! Maitane? Aner, alaia ikusi duzu. Ez. Noiztik ez duzu ikusi? Ba, aspalditxotik. Zurekin hitz egin du? Zer gertatzen da? Alaiak bere sekretua kontatu zidan. Erregistrora joan nahi zuen. Hobeto zaude? Kolorin txipila bat daukazu buruan. Ez. Argi dago ez zaudela hobeto. Alaia! Nora zoazela uste duzu? Giltza horien nirea dira. Alaia! Zer gertatzen da? Giltzak lapurtu dizkit. Ziur nago txantxa bat izan dela eta oraintxe itzultzeko asmoa zuela. Ez da, Alaia? Bai, jakina. Badakizu horrelako txantxek ondoriak dituztela, ez da? Galtza gorria! Uste dut Maitanek laguntza behar duela. Ni arduratuko naiz Alaiaz. Maitane, ozen. Hau oso goxoa dago. Nondik atera ote dugu boskok? Espero dezagun perretxikoak ez izatea Maitanek emandakoak. Izar, ez duzu ja ezer jan. Zaizu gustatzen? Ena ez goze. Zer gertatzen zaio? Uste dut urduri dagoela elkarrezketagatik. Etengabe aritu da kantuan txeatzen. Berarekin hitz egitera noa. Utzen ere, hobe da. Ondo zaude? Bai, lasai. Errudun sentitzen naiz aurrekoan gertatutakoagatik. Saioa ere gaizki sentitzen da. Guk ez genuen nahi. Ez da ezer gertatzen. Eozertarako laguntza behar duzu saioa eta biok hemen gaude. Eta lasai, elkarrizketa bikain aterako da. Eskerrik asko, Manix. Jatorra zara. Hau gehiagizkoa izan da. Hernan iraztu bakarrik, benetan? Nola jakin duzu? Aner, niri eskatu behar zenian laguntza. Saiatu nintzen, baina etzen idan entzun. Nire bizitzako 16 urte galdu ditut, eta ez dut gehiago itxaron nahi. Ikaragarri gustatu zaie. Bai, dena saldu dugu sekulako arrakasta izan da. Honek ez du ezer esan nahi, ez gara lagunak. Ez, jakina. Gorroto zaitut. Eta nik zu. Hau laneko harreman bat da. Tori, zure partea. 5 eurotan adostu genuen bezala, ezta? Jakina. Adosu geita 5 eurotan biren arte. 50 euro. Tipo legala naiz. Ikusten, nola merke salduta ere etekin ateratzen dugun? Zer esan dezaket, pobrei lagundu egin behar zaie. Manexekin oso ondo. Oso jatorra da. Eta guapoa. Oso ondo moldatzen gara. Gure oporrak? Bai, horregatik deitu dizut. Agian ezingo naiz joan. Bai, justu Manexekin noa Malagara egun horietan. Ze? Ez dudala zuekin joan nahi, noski baietz, jakina, baina egun horietan Manexekin joan behar dut, ze... bere amona gaixorik dago. Bai, eta bisitatzera joango gara. Ze, ez alatu egunan niregatik benetan, ez kezkatu. Ziur oso ondo pasatuko duzuela. Bai, hitz egingo dugu. Aio. Zuk asmatu duzu gezur hori ala zure mutilagunak? Alaia mesedez ez sartu. Nahi duzun moduan. Kaixo Maitia.
Zertaz ari zarete izketan? Eixo. Zure amonaz, osatzea espero dut. Beno, bazatoz Gontzalen antolatzera? Bazatoz alaia? Ez dut uste ahal izango duenik. Gintzak lapurtzen errapatu dute eta zigortuta dago. Lastima. Bai, lastima. Hauaz? Gero arte. Erregistro zibila. Lista. Itxi egin behar dugu. Itzerdua eman diezazuket biharko. Segundo bat izango da. Adingabe baten jaiotza agiria behar dut. Alaia Saratxaga. Ama edo tutore legala zara? Monitorea eta arduraduna naiz. Monitorea edo eta arduradun kargua ez da tutore legalaren baliokidea. Itzuli bihar neskaren gurasoekin. Ez duzu lertzen, oso importantea da. Ziur naiz? Horregatik itzul zaitezke bihar bere gurasoekin. Une bat besterik ez da izango. Sentitzen dut, legea da. Adi, mesedez, 5 minutu barru itxiko dugu. Gorago. Gorago. Beherago. Zuk ere egin dezakezu zerbait, behingoagatik bada ere, ezta? Norbaitek eman beharko ditu aginduak? Norbaitek eman beharko ditu aginduak. 5 minutu falta dira. Segituan deituko digute. Erlojua daukat. Eta eskerrik asko bat elegoke gaizki. Eskerrik asko? Zergaitik ez dizkiezu aitatxori eta amatxori ematen eskerrak. Haiek lortzen dizute dena, ez da? Zoaz pikutara. Flipatu utxazara. Flipatu ani! Aurreko elkarrizketan zutaz gauza onak esaten aritu nintzen eta zuk zure buruaz jarraitu zenuen berdin. Eta zer esan behar nuen? Ez dakit, zerbait. Deikari zaizkizue. Kaka, Moztu egin dute. karri. Ez. Bateria gabe geratu da. Norbaitek utziko digu bere mugikorra? Ez. Niri duela ordu batzuk amaitu zai bateria. Niri ere bai. Inori ez zaio bateriarik eratzen. Regituta. Kaka. Launok, ezin dugu horrela jarraitu. Bai, kexa urgentea. Uztaiak 19, Hernanin jaioa. Zerrez? Gurasoak, Inigo Saratxaga eta Gurutze Aldasoro. Besterik ez? Kasi duzu, ezta? Ez baduzu ezagutzen, ez hartu perretxikurik. Baina hain perretxiko txopolita zen, nork pentsa zezakeen pozoitxua zela? Edo nork, zeuzkan orban horiska hoiek oso rollo txarra ematen zuten. Argi dago, bizitza 1924an arriskuzko kirola da. Maitane, argindarra bueltatzea nahi dugu.
Mugikorrak kargatu nahi ditugu. Eta 21. mendera itzuli. Lasai, zuzendari ari zaizue hizketan. Ulertzen zaituztet? Gogorra izan da proba? Eta bizitza 1924an zein latza den erakutsi digu. Baina, atunbokatak Leireren eta Garaziren ideia izan zen. Maitane? Nik ere kargatu nahi dut mobila, bat egiten dut matxinadarekin. Maitane, zu zara zuzendaria, matxinada zure kontrakoa da. Argia itzuli da! Bizkor, mugikorrak kargatzera. Bueno, dena ondo atera da, ezta? Oso ondo. Telefono hau itzalita edo estaldurarik gabe dago. Nahi gabe deitu diazuela? Erregistro zibilan nago eta ezin naiz atera. Zer? Segurata bat dagoatean eta ezin naiz atera. Etor zaitezke. Enizuk eskatuko beste aukerarik izango banu. Ados, 10 minututan ari izango naiz. 145, 150. Hau bai dela mozkin bikaina! Garazi, prest. Zegin behar duzu. Urruntzen denean zu atera. Pasatoz, berehala itzuliko da segurtasunekoa. Azkenean, iritsi da denok irrikatzen genuen unea. Eta urtengo dantzaldiaren erregea da... Kantza! Zorionak? Aizue, haze ilusioa enuen inondik inora ere espero. Eskerrik asko denoi, ore bat da. Baina badakizue zer den politena. Politena zuekin egotea da. Asko maite zaituztet. Eta orain, erregearen omenez, jan eta edantza zuen nahi duzuen guztia. Ez du hartzen. Programa maituko zuen. Abai, Gorde tonu hori, enez ni mobila hotxik gabe zuena. Eztabaidatzen hasi ezpagina konturatuko ginen. Batek ez du eztabaidatzen besteak ezpadu nahi, eta gainera etzen ukan bateriarik. Barkatu baino, gazteakoak zu ere elkarrizketatzeko konbentzitzen gastatu nuen bateria.
bizitza zukutu Gonzalengatik! Hortzen utzi diote. Ez dute zigortu? Zorionak, Gontzal. Zorionak, anaiatxo! Edo hau esan da, berorren maiestate. Ze, ondo pasatzen ari zela? Bai, hauxe da nahi nuena. Eta azkenean, zerrenda amaitu dut! Utzi ikusten. Gontzal, baina hau ez da zure letra? Nola ez ez? Hau nirea da. Bai, hau nirea da. Zer? Beira, skatean ibiltzen ikasi, eraikin bat eskalatu, nire gelako ane gustatzen zait, nola jatziko zenuen bazuk hau. Esaten nuen banik nire 10 urteko nian nahastuta zegoela. Bat zor dizut. Ez dakitzen eukan buruan. Ez didazu ezer zor. Aurkitu duzu bilatzen ari zinena? Gutxi gora bera. Baina benetan bat zor dizut. Salbatu egin nauzu. Hortaz lagunak? Hori gehiegi izango da. Xake partida bat jokatu dezakegu nahi baduzu. Beste kafetxo batekin, ni konforme. Jatxe autotik, mesedez. Arazoren bat? Zure orkatilakoaren alarmak jo du. Ateratzeko baimenen ukan. Baina baimendutako eremutik atera zara. Miatu autoa. Zer? Zaldo zaizu zuri Hernanin. Ez ni... Itxaron. Berak ez du ezer egin. Errua nirea da. Autoaren gurpila zulatu zait eta Hernanen geratu naiz mugitu ezinik. Anerri deitu diot bi etortzeko. Autoa dagoen tokira joan gaitezke, nahi baduzue? Egiaztatzeko? Gustazu. Hau abisu bat izan da. Baina eremutik ateratzaren urrengoan ez garain jatorrak izango. Ados. Barkatu eskerrik asko. Gatu! Enaiz zure orkatilakoaz gogoratu. Zergatik etorri zara nire bila. Zautzen hauzu, gaizki laguntzea gustatzen zait. Ez diazu esango ez dela ironikoa. Orain zu zara lapurra? Ados, harrapatu dut. Eta orain zer? Kafetxo bat nahi duzu? Malagara joango gara irailean, biok bakarrik. Sekulako gogoa dugu. Ai, ze xarmagarria. Nire lagunik onena eta nire anaia favoritoa. Perfekzioa. Lehenengo lagunekin kanpinera eta gero hau. Ez zara gelituko? Bai, bueno, azkenean naiz lagunekin joango. Justu egun beretan zen, lastima. Ze kasualitatea. Zerbait gertatzen da? Ez, errez. Begira, ez dakiz ze arazu zu nirekin, baina ondo pasatzen saiatzen ari gara. Zure neskalagunak ere ondo pasatu nahi zuen bere lagunekin, baina zuri ez zaizu gustatzen zu gabe zer egitea. Ze gertatzen da? Egia esaten ari naiz, besterik ez. Saioari etzenion utzi izarrekin kantatzen ere. Hori gezurra da, zu burutik zaude. Hori da, erakutsi zure benetako aurpegia. Alaia, nahikoa da.